Datozen urtietan, senar emaztiak erabiliko deuen ontzi, oe eta gainerakoa. Linua gardatzeko kardia. Bi herritarren arteko ezkontza ospatzeko. Aurreratzea elkarrekin bizitzeko konpromisoa hartuko dute. Nire partetik, bikoteko alde bakoitzak ezkontzara dakarrena azekin bizitzen bitartean, sozietatean irabazirik edo galerarik balego, ondasunak banatu egingo dira erdiban. Jose Miguel euren semeari berriz, familiatik dagokion legezko zatia 13.000 pesetik Isidro Iriondo eta Juana Josepa Anzorregi elkartu dira beren alaba Isabel Iriondo Anzorregirekin, mutrikukoak guztiak, Olatz Bailarako Aritza baserrikoak. Joan den martxoaren 21